jardunaldi hauen helburua eraginen daukagun gazte prekarioak antolatzeko modua Bizkaiko beste eskualdetara ere hedatzea zen. Horrela, daren artean gazte fronte bat sortu alizateko, etorkizunean guztiok konektatzeko eta guztion artean erantzuna eman hilabilizateko gazte prekariozazioari. Ba, espero baino jende gehiago etorri da, Bilbotik jende asko etorri da, baina baita ere Ezkerraldetik, Eskumaldetik, Uribekostatik jende asko etorri da, Gasteizetik bebai etorri da, Ermuatik eta Eibarretik. Lehenengo itzaldian, Carlos Sánchez Mato, Madrid Godalaren diputatu goia, Rafa Mayoral, Unidas Podemosen diputatua, euki ditugu, baita ere Joseba Garmendia, Principios Elena Franco etorriko zan, baina zein zan da etorri, eta bueno, prekarizazioa eta kapitalismoari buruz hitz egin dugu, eta sistema honek ba, langileria esplotatzeko azken urtetan aurkitu dituen bide berri buruz. Gero baita ere, aurkeztu dugu eraginen trajektoria edo azken ingola urtetan, zer egin dugun, eta datorren urterako ditugun helburuak, edo, eta gero azkenen goparte zeuki ditugu Arantxa Tirado, idazlea, eta politikaria Pello Iberegi, elaren partez, eta baitare Berta García elaren partez ba, Pisto Alarma izeneko tresna berria aurkezteko, eta hirugarren itzaldi hau hori gazte langileria antolatzeko erreminta berri buruzkoa izan da, eta eragin modeloa edatzeko intentzioa genuenez, halako erreminta haiek prestatzen hasten.